Kaixo nere supertxiki eta superfamiliak zer moduz gauden nahi duzuen bizitza sortzen supersekretu hauek praktikan jartzen, espero dut baietz. Kontutan hartu zu kritikatzeko dauden pertsonak, zu hazteko eta indartsuago izateko hor daudela. Porrota duzunean, agian zurekin sartuko dira. Baino, hori izango da, zu bultzatzeko indartzeko arrazoi nagusia gelditu nirekin eta ikusiko duzu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula supersekretu guztiak zure eskura eta web orrian kriston entrenamendua zure bizitza sortzen hasteko. Ez galdu denbora gehiago. Bizitzan, egoera desatseginak nola fokatu behar dituzu. Inbiria gauzak oso ondo egiten ari naizelako. Utxe egitea nahi dutenak? Baitxoin, zeren ez dut utxe egingo. Ezin dudala esaten didatenak? Ikusi nola egiten dudan eta ikasi. Ezin dudala matematika probatu? Eta agian irakasleak esan dizu. Erabili amorru hori, kristona estudiatzeko eta probatzeko. Askotan agian kritikatu indizute gauzak lortu dituzulako. Eta hor atzean zer dago? Beldur bat beraiek ezin dutelako hori lortu, ikusi beharrean zuk egin duzulako beraiek ere aldutela. Adibidez, eskolarekin jute zeatenean eskalatzea, pareta bat eskalatzea. Bai? Denok garrantzitsuak sentitu nahi dugu, ezta? Baina behar hori betetzeko modu ezberdina daude. Batzuk musikarekin, beste batzuk eskulanekin, beste batzuk kirolarekin, eta beste batzuk pentsatzen dutenez ez dutela ezer onik kritikatu egiten dute. Eta agian ez daude barrura begira, behetik kanpora begira daude, eta ez dute bere burua ezagutzen. Bere trebetasunak, bere talentuak, oso garrantzitsua da hori ezagutzea. Denok dazkagu talentuak. Ze falta zaigu bakarrik barrura begiratzea. Batzutan berezkoa daukagu. Esfortzua ez digu kostatzen batzuri futbolera jolastea asko gustatzen zaigulako, edo antzerkia egitea, edo marraztea. Gustoko deguna horrek ez du esfortzua behar, ezta? Berdina gertatu daiteke, batzuri matematika ondo dijoakio eta erraztasunez egiten dute. Eta garunaren hainbat zati garatzen dituzte bestea baino gehiago eta edo hizkuntzarekin berdina gertatzen da, ezta? Horregatik gure arreta beti gure pasio eta trebetasunetan jarrita dugu, bai, gustoko dagulako, eta gainera hortaz gain talentu hori entrenatzen badugu, doai batean bihurtzen da. Orduak eta orduak sartzen baditugu gainera doain horretan, oso onak bilakatu gaitezke, adibidez gitarrarekin. Ezta, asko praktikatuz gero, gitarra jotzen duten abeslari oso famatuak direnak pila bat praktikatu dute. Dirdir egitera etorri gea, arreta zure barruan egon behar du. Ez kanpoan jarraitu hori egiten eta ikusiko duzu ze doain ederrak garatzen dituzun. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dute eta ikon volumena gorputzek eskatzen degust, bai, martxa